Zazpi aste dira dagoeneko Maialen Txorraut Australian dela, Penriceko kanal hontan entrenatzen. Denboraldia aurreratuta, eguraldi desberdina guztiz, kanala ere desberdina Maialen, faktore asko zer izan da, hain zuzen ere ona etorri eta ia 2 hilabete inguruko konzentrazio hau egiten animatu zaituztena. Hemengo kanala oso kanala ona da, Sydneyeko Joko Olimpikoetako kanala da, eta volumen askoko kanala, mugimendu desberdin askotako kanala eta erritmo altua eskatzen duen kanal bat, fisikoki asko eskatzen duena. Munduko piragustabenak negu guztietan honea etortzen dira entrenatzea, ni behin egona nintzen duela 11 urte eta ikusi genuen momentu orain zela. Konzentrazioa luzea izatearena, bidaia oso luzea da, klima aldaketa dago, ordu aldaketa asko daude eta benetan hau aprobetxatzeko ikusten genuen, aste dexente etorrita gehiago aprobetxatuko genula, ez? Eta gainea hola hanko neguari ere asteak kenduko genizkiola, ez? Azken 2 urtetako neguak oso gorrak izan dian eretzat, osasun aldetik arazoak izan ditut, lesioak izan ditut, eta bueno, negu horiek atzean utzi nahian ere etorri gera ona. Hemen entrenatzeaz gain, Maialen, lehiaketak ere izan dira, lan asko egin duzu entrenamenduari dagokionez, baina azken 2 aste hauetan Australiako Opena, Ozeaniakoa, bueno, lehen lehiaketa horietan murgildu eta nolabait kostatzen den, ez? Denboraldia hasiera horri ekinez, ez? Bai, denboraldia entrenatzen hasi urrian hasi ginen, baina konpetizioak urritik oneraino azkeneko konpetizioa ingen iraila bukaeran, urria, azaro, abendua, urtarria, 5 hilabete dira, ez? Konpetizioik ikutu gabe eta urtero, lehenengo konpetizioek ikaragarri kostatzen zaizkit, ikaragarri. Eta aurten ere alaxi izan da, oso blokeatua sentitzen naiz, pentsamenduei aurre egitea asko kostatzen zait, eta ateak ikutzeak eta faiatzeak beldurra handia ematen dit, eta horrekin hemen ere horrelaxe gertatu zait. Gaina hori, konpetizio egun arte ez zait hori etortzen eta berriz ere pun. Eta aurreko astetik pixka bat hori lantzen jungera ikusitakoan eta ikusi dugu horrekin, ez? Hori ondo lantzen jarraitu behar degula. Orain 2 hilabete izango ditugu selekzio probak arte, eta ja gutxinez, konpetizioen denboraldia apirila maiatzan hasi beharrean aurten 2 hilabete aurreratu dugu, eta ea horrela, ez? Denboraldia martxan doala segurago sentitzen naizen. Gaurko jaitsira horretan, hasieran behintzat eroso xamar sentitu zara, edo ondo sentitu zarela esan diguzu, gero izan dira horrez, erdigunean agian nahi onak izan ez ziren une batzuk, baina positiboari ere helduta, bai kor xamar begiratuta, aurreko astekoarekin alderatuta ere, bada zerbait, ezta? Hombre, bada bai, eta gaina munduko piraguistabenak hemen daude. 2 faltako dira, 2-3 piraguista faltako dira, beste guztiak hemen daude. Eta zirkuitoak gaur luzea eta gogorra. Aurten reglamentu berri bat sartzen da, 8 remonte jarri daitezke, lehen 6 ate remontenak zian, orain 8 ere jarri daitezke, eta gaurkoan 8 zeuden. Ia 2 minutuko zirkuitoa zen, eta denbora gehi horri gogortasuna ematen dio, eta gorra izan da. Aldi berean, lehenengo zatian beste egunetan baino librea jo naiz, eta hori zerbait irabazita eramaten dut, sensazio hori irabazita, eta horren bila jun behar dut. This is going to be a very, very competitive time. As she crosses the line in a time of 1:17.7. Looking now across the course to see one of the favourites for this weekend's OPI Championships in the KR. The reigning Olympic champion, Maialen Txorraut on stage.